Hor da Toño Ramirez. Eta jaurtik eta errepikatuta. Xavier, Arestian aipatu duzu, Osasuna Bek eta Lemoa gaur arratsean jokatuko dutela Iruñean, esan dezagun Urko beraren azken partidu izango dela ziurrenik. Izan ere gaur argitalpenetan ondo irakur ziteken moduan, heldu den astean jada Atletikeko jokalari izan baitaiteke Urko bera aurrelaria. 11 gol daramatza Urko berak. Bai. Aitor Euskadi Irratian Aitor Larrazabal entzunen baita gauza berdina zentzekiela berak ondikan ziur jongo zen ala ez, bazekiela da, bazekiena da, gaur berarekin jokatuko zuela eta astelena aste arte erabakiko zela dena. Inigo Diaz de Serio ere itzuli da, lezan baldera, Kordobatik, ztu aukera askorik izan Kordobaldean. 2 gol sartu ditu besterik ez, lehenengo itzuli guztian, jokature, hainbeste ez du jokatu. Horren inguruan ere zurrumru batzuk baziren, de Serio etortzen bada Urko bera ez du fitxatu horrelako gauzak auskalo azkenean zertan geratzen den dena. Eta Josebak esan bezala, seguraski Lemoarekin azken partida Iruñean jokatuko du, ikusko dugu. Baita nunbaiten irakorrean baita ere Urko bera jongo zela ere, eta igual Lemoara jongo zela Inigo. Bai, hori ere entzun da, Inigo Diaz de Serio bera Lemoara, utzita. Takit, ikusiko du, datorren astean erabakiko. Bai. Datorren astean gauza asko erabakiko dira, hor izten da. Azokan, nik usten dut generoa galesti. Eta mugimendu gutxi? Gutxikoan diro gutxi. Hori da. Futboleko azokan eta bestean ere bai, hori ari dira esaten, krisi garaia hauetan bisitari eta pasiran juten den jende asko, baina erosle gutxi eta futbolan ere neguko azoka honetan mugimenduak batemateko bai, Malagak zenbat gauza erosi dituen. Ezertako ere ez. Ikusiko dugu. Lehenko neateko. Bantzen astean, denak titular gainera izan ziren, Beraz, Pellegrinik erabiliko ditu. Ematen du. Ia 19 minutu anoetan. Sansek utx, Alabesek utx, momentuz. Golaukera gutxi, Sansek izan du onena, seguraski. Baina ez, joku onaren ondorioz, baizik eta Alabeseko pari bat egin diolako atzealdean, utx egin dutelako Gasteiztarrek. Hortik, iritsi da Sanseren aukera. Erasoan jokatu nahian Kodororen taldea, presioan Morcillok zer egiten duen azkenean atzelariak atera du Oskar Martinezek ikutu du buruz, Geniri etzaio baloia iritsi. Berriro txuri urdinak baloiarekin falta jarraitzen utzi du epaileak, epaile ez dugu aipatu, Galvez Raskon jauna. Atera du orain Arrosek. Morcillo, baloia babesten, azkenean urrundu, egindu. Baloia zelai erdian, Alabesentzat esan behar nuen, berriro Sanse berreskuratu du. Nagusi aukerarik sortu gabe, baina bai jokoan, zelaian, falta zaiona da, azkeneko metroietan sakontasun pixka bat, baloia ondo jokatzea, pase hon bat egitea. Baina bestela zelaian nagusi dago. Alabez ondikan, ez dugu zango partiduan sartu gabe dagoenik, zergatik 20 minutu partidua zizela, eta baina bai kostatzen ari zaio, Zelai erdian ezin jokatuta, ezin jokoa lotuta, eta gaina Alabez da talde bat baloiakin ondo moldatzen den talde bat, ala ikusi du gutxienez zelaiona du jokatzeko, Mendizorrozan jokatzen duenean, baina hemen arazo handia ditu. Eta ez da nagusitzen, Eta horre beraientzako arazoa da. Arazo honetan Sansek aukera gutxi sortuz, baina baloia Sansek izan, baina bueno, horre askotan ikusi ditugu partidoak, baloi gutxikin etekin asko ateratzen. Oin goikoek aldatu egin dute, alain ezkerrera etorri da joanan. Joseba, beitia ikusten dugu bestaldean. Toño kurrundu, baloia Alabese berreskuratu du Morcilloren bitartez, Morcillo berak ikutu. Ez du lekurik alare, lekurik aurkitzen gora egiteko Oskar Martinez, atzean utzi du, Ibon Gutierrez emanez, Espartza, bi euskarri aloia ikutzen, berriro Ibon Gutierrez,
Casares eman nahi zion, Kastainedak moztu du, hor da Alain Izmendi. Atzera egin beharko du Alainek. Inigo Martinezek urrundu, Orbegozo. Atzera nahi zuen, Casaresek moztu du. Casares aurrera ikutu du, ondo. Erdiraketa arriskutsua, ez da iritsi gutxigatik Martinez. Alain Izmendi atzean utziko du. Erdiraketa arriskutsua zen baloia ondo sartu du eta atzelaria ondo gurutzatu da azken unean. Hor Alavesek iriki du zulotxo bat, badaki horre inguru horretatik sartze bali madara abiadurarekin min asko egin dezakela. Oin ikusi dugu ez da azkenean jokaldia izan da, iskin egin baino gehiago baloia luzi ipini eta abiadura zirabazit erdiratu ez da hor, ja pizka bat irakurtze bali mazaute partidua hor badauka aukera hori, zulotxoa badago. Kastainean ez eta jokalari ona izan, da atzelari ona izan, igual Casares baino makalagoa da eta hor Alavesek aprobetxatu dezake. Bestela arazoetan ikusten da ez, baloia ezin ondo atera atzetikan, hor Sansek presiona egiten du, taldea oso ondo inguratzen da baloiaen ingurura eta arazo handia ditu Alavesek eta gaina Alaves ohituta dago baloiakin jokatzen eta ez da ondo moldatzen, ez? Gehiago sufritzen du. Ez diotenean usten baloia ondo jokatuta ateratzen. Oscar Martinez ikutu bai, baina Sanserentza da baloia berriro Inigo Martinez. Ondo atera du Sansek. Garrizko handiak hartu duzoz Javi Rosek. Berriro Javi Ros ezkerrean bakarrik Alain Izmendi ezkerra zerriratu nahi zuen, Iban Malon gurutzatu da. Atzelariak ikututa baloia kanpora joan da, kornerra. Partidako lehenengoa Sanserentzat. Lehen Salcedo katera du bat. Orain Kodroren taldeak Pardo katerako du. Motzean jokatu du Pardok. Berriro baloia Pardorentzat. Erdiraketa, bigarren zutoinera. Erasoan jarraituko du Kodroren taldeak. Atzera pasea, beste erdiraketa bat. Salcedo kurrundu, aldaratze guztiak txuri urdinentzat, atzean sartuta orain Alaves, atzera egiten duen Kastainedak, atzera. Errastire eman dio honek atzerago Casares eta Oscar Martinezen presioan, azkenean Toño Ramirezi eman diote baloia, eta berriz ere erasoan atzetik hasiko da Sanse. Kalariak kornerraren ostean berriz ere kokatu dira bakoitza bere lenkuan. Inigo Martinez zentrala, atezainari eman dio. Toñok gora. Gorcillo moztu du, jokozkan potik zetorren, argi eta garbi Oscar Martinez. Baloia Sanserentzat. Kinibita ere, baloiaren bila. Bai. Alde batetik esan nahi, baloiaren bila jokatzeko pentsamentuak jomalima da, segura kutsa baina. Hobeto da, baloiaren bila joatea, gelditu egiten da, jokoa, taldea, bestaldean ondo ipintzen da, eta bueno, ez dauka jarraipen bat jokoak eta bera gelekuskan posta gelditzen da. Hori pentsatu baino ondo. Bai, azkenean badakit epaiak txistua joko duela, baina agian hori hobea izango da. Bai, bizkat hori da. Ustea baino. Askotan aipatzen du, Zu uste hori pentsatu duela, Euskalo, ez da? Nik uste baloi bila jondala itxu. Baina bueno, hori da. Pase hona orain Sanse erasoan barrutik, atzean utzi dute, jaurtik eta atezainak hartu du. Jokaldi hona egin du Sansek, ondo iritsi da, eskubialdetik, pase atzera. Rubén Pardo ondo berriro ere, Alain ondo, badakidu Alain jokalari bizia dela, oso zuzena, lehen eskatzen genuen sakontasun hori daukana, eta abiadura mine egiten du, eta gero atzerako pase horretan Rubén Pardo ondo iritsi da bigarrengo lerrotik, eta jaurtik eta ona, berriro ere, eta atezaina ondo. Bai, nagusitzen ari da orain, gero eta argiago gainea, nabarmenago Sanse. Zelai erdian partidaren kontrola du, Kodroren taldeak. Hortxe, azken jokaldi arrepikatuta barkatu, Joseba. Hori eri zaila eskatzen, Miguel Ángel Tome, zentzu pixkat emateko jokoari, eta agian norbait faltako zaio erreferentzia gisa, Ander Alain ari da zelaian aginpideak ematen, eta bakoitza non egon behar duen behin eta berriz errepikatzen, nolabait kokapena egiten, baina erdikaldean zentzua falta zaio, eta hori behin eta berriz